aurten ere exito bat izan da, Hotel Maria Kristinan bertako laguntzagaz, da jende askok emon daben hainbeste tresna desbardinak danetariko egonda, hainbeste jente torri da, erosten hone gauzak, merkadillo, merkatu txiki dolan esako deitzuko gendun, batu dugu, aurten nik uste dut 12.000 euro baino gehiago, da honek jugo dira zuzen Filipinasera bertan larrian dago zerun guztiak UNICEFetik bertan programak aurre eruten dugu zen, bertan inbertidu edo bertan erabiltzeko. Guk dakoaguz bertan bazkideak, bolondrasak, jende asko lagutzen dozkuna da urtero hori bizot zabal hori dauke, da geugaz bendipen, geure organizazioagaz, urtian zehar eta batez bere honek egunetan eukidugun merkadilo honetan erakutzi eman dabe.